Kaixo artistak, badirudi interesatuta zaudetela nik zuei oposaketekin laguntzeko, orduan ez daukat arazorik eta plazerra handia. Ea horrela egunen batean eskola berbera partikatzen dugu eta eskola berberan lan egiten dugun, ezta? Beraz gaur bigarren bideoan, lehenengo zenbakia duen bideoan, aurrekoan 0 izan zen, ezta? Programaketa didaktikoaren inguruan hitz egingo dugu, aurkezpen bat egingo dugu. Hori bai, lehenengo eta behin gogora dezagun atzo komentatu genuena. Atzo berez, esan genuen 2023ko ekainean matrikula egiteko epea zabalduko dela, irailerako programaketa didaktikoa entregatu beharko duzuela, orduan oraindik denbora daukazue, horregaitik ere hor jarri dut, agian batzuk azkenen gordoan jarriko dutelako, zergatik batez ere, bigarren, laugarren eta 6. maila aukeratuta aurreko dekretuarekin funtzionatu ahalko duzuelako, ze ondo, ezta? Gehienok aurreko dekretua kontrolatzen zenuten, ezta? Eta gero auskalo deialdian ze jarriko duten gaitegia, kasu praktiko eta defentsari begira, ezta? Urrirako idatzikozko froga, eta azarorako programaketa didaktikoaren defentsa lehenengo 20 minututan, eta tokatutako bederetzatitatik 3 bola egonda unitatearen defentsa, ezta? Idatziko froga orduan azaltzeko, zein ahoskoa, eta mila esker lehen hezkuntzan Instagrameko profilari, berariken harremanetan egon naiz, gero esteka jarriko dizkizuetze, oso ondo azalduta dagoelako. Bere profila hor behan hemen jarriko dizuet, eta horrela irakurri ahal izango dizuet. Hori, esan dakoa. Urrian idatzizko froga egitean, lehenengo eta behin bezatia egingo duzue, 130 balio duen, eta orduan hor gai teoriko bat aurrera emango duzue, beraz hortik 31 gaietatik bat aukeratu behar da. Hau 2 ordutan egingo duzue, eta ordu erdiko atsedenaldi eta gero beste 2 ordutan kasu praktikoa, begiratu zenbat balio duen kasu praktikoa, oso garrantzitsua da. Kasu praktikoa ere azalduko dizuet, nik truko bat daukadalako, edo tutoretza plan aurrera matea, edo programaketa didaktikoa aurrera matea. Eta horretarako diseinu bat daukat eta lagunduko dizuet. Orduan honek 140 balio du 176 horren barrua, gogoratu lehenengo 33 lehiaketa fasea dena, merezimenduena. Eta azaroan, programaketa didaktikoaren defentsa izango denean, ikusten duzuenez, programaketa didaktikoaren balorapena egingo da, ezta? 20 minututan egindakoa eta gero idatzitakoa, gero unitatearen defentsa, ezta? Komentatutakoa, ez dakit zeo zertan zalantzarik duzuen, hemen ere gutegia jarri dut, bestela galdetuak izuen mezu pribatu bat Instagramen, YouTubeen hemen iruzkin baten bat jarri, niri email bat bidali, nahi duzuena. Orduan, programaketa didaktikoa gainetik azalduko dizuet. Programaketa didaktikoan nire ustez kontua da. Lehenengo programaketa didaktiko osoa orrialde batean kokatzea, gero non gertatuko den, nortzuk izango diren protagonistak, nola egingo dugun, eta azkenean zer, ez da unitate didaktikoa. Gero behin esan da, nola balatuko dugun, eta aniztasunari nola emango diogun erantzun, ez da? Eta bukatzeko gure profila eta ondorio moduan nola hobetu. Hor liada bat pentsatuta daukatea iruditzen zaizuen, eta noski 11. bibliografia. Beraz, horre hobeto kokatuta, nik horrela planteatu dut, horretarako ostadar bat erabili dut. Eta lehenengo aurkibidea, beti egin behar dena, sarreran orrialde batean gutxi gora bera, programak eta artilleria pesada orrialde batean dena ikustea, eta nola ez beste orrialde erdi batean justifikazio legala, ezta? Bigarren, laugarren da 6. mailako baldin bada ez iberrikoarekin jarraitu, uranditan sartu nahi baldin baduzue, bestea. Eaia dekretua bingo ateratzen duten. Bideo hau maiatzaren amaieran grabatzen ari gara,
eta espero du dekretu berria ekainerako ateratzea, bestela zirriborroa, ezta? Orduan, ezi berri beharrean beste kontu bat daukagu orain super mega Europa, ezta? Gero ja, non kokatu, orduan horretarako nire trukoa da makrogizartetik mikrogizartera, hau da, hiritik auzora, auzotik eskolara, eta ze baliabide ditugu orokorrean eskolan. Gero ja, nortzuk, gure ikasleria, gure gela, orduan gutxi gora bera taldea deskribatu, nortzu da den, berez bereziren bat agoen, eta nola ez ezaugarriziko evolutiboak betiko ereduetan oinarrituta. Ez da horretarako gaitegiko lehenengoan gauza nahiko txabertzen dira. Lodiena berez metodologia, ze aurrekoek gutxi gora bera bi horri alde, beste bi horri alde, ez da? Hementsa metodologian, lehenengo eta behin teorian, ez da, zentzu zelakoa izan behar duen metodologia on batek, orduan Heziberriko 9. artikulua, horrengo bestea berria erabiltzen moduzu ezeigarrena. Hor, teoria, Heziberrin agertutako kontu batzuk ja salduko du, eta gero ja bai, hori behin esan da, zein metodologia erabiliko dugun guk, ez da, arazoetan oinarritutakoa, proiektuen bidezkoa, gamifikazioa, ikasegoerena edo zelan, gero estrategia metodologiko batzuk, gamifikazioak ahut batzuk egingo ditugu, ikaskomunitateak, talde elkarrera gileak, solasaldi dialogikoak, eta bat. Gero, gelako diseinu katxarro bat, bizpairu horrialdetan, marrazki polit bat, irudimentzioetan diseinatuta, gehi txoko bakoitza ondo saltzea. Gero, 5.3, nola baita esateko, gure ordutegia eta gure egutegia, hau da, gure saioak, gure ikasgaia zein saiotan emango den, nola antolatuko dugun astero, zelan kontutan hartu dugun egutegia, eta baldin eta zein garaitan gauden, zein egingo dugun. Gero ja, material eta baliabideak hemen gelari begira, aurrekoa zen eskolari begira, bestea da gure gelari begira, eta ja, tutoretza plana saltzea, hau da, gu irakastetik aratago tutorizatu egin beharko dugula. Batez ere, beste irakaslekin nola koordinatuko garen, eta familiekin. Horretarako bi artikulu daude, eta hemen agian kokatu nahi dituzu egiteerak. Eta ja hemen lodiena, ze honek okupatuko ditu iaia 7-8 horrialde, baina hemen iaia 30 horrialde. Normalean, 9 unitate didaktiko egonda, unitate didaktiko horiek gutxi gora bera, 27 horrialde, bakoitzak 3. Zer gertatzen da, hainbeste aldiz gauza berbera errepikatzeko, nola poliki-poliki gure kuadrilla, gure 4 elementu, kompetentziak, helburuak, edukinak eta balaoz irizpide lorpen idazleak, kokatuko ditugu lehenengo kompetentzia bat zer den, horretarako disiplinan baitako kompetentzia, gurea, zein da matematikakoa, hizkuntzakoa, disiplinarteko tasuna horre sartuko da, integrazio egoerak azalduko dira, ezta? Kompetentzia berriak eta beste aukeratzen badugu, azaldu ere egingo dugu, baina nik berez hemen jakintzaten ematen dut gehienok, 2., 4. edo 6. mailan egingo duzuela aurreko dekretuarekin esateko eta beste komplikazio ez egiteko, gertatzen da. Aukera hori baldin badago, zirriborro batean oinarrituko gara, ez dauka zentzurik, ezta? Behingoz ateratzen duten. Eta gero sorpresa, gure kurrikulumean, 2. azkinean, dekretuko 2. azkinean, zeharkako kompetentzietan dauden osagarriak agertzen dira. Eta guk esatea nola, eduki komunetan agertzen den moduan, zeharkako kompetentzietan oinarritutako osagarriak erabiliko ditugula. Hori, itxezko komunikazioa, itxigapeko komunikazioa, kompetentzia digitala, gero ikasten ikasi kompetentzia barruan, pentsamentu analitiko kritiko eta sortzailea, elkarbizitzarako kompetentziaren barruan dauden elementuak, gatazkak moduak etxoan konpondu, eta beste batzuk nazio batuen erakondeko giza eskubideetan agertzen direnak, gero espiritu ekintzairako kompetentzia izaten ikasi, non erregulazioak agertzen diren, adibidez itxezko komunikazio erregulatu, hor pizka bat kokatzea. Gero etapak gure disiplina baitako kompetentzian oinarritutako etapako helburuak, eta esatea horietan oinarrituta guk gureak zer nola eta zertarako moduan diseinatuko ditugula. Gero gauza berbera, edukiak zerien azaltzea eta gure ikasgai, gure ikaskuntza arloan dauden eduki multzoak azaltzea, hor agian erlazio bat egingo dugu zeharkako kompetentzietan dauden osagaiekin, zer lehenengo eduki multzoa beti delako eduki komunak, eta hori azaltzea nola planteatuko ditugun, ez da teoria, ez direla bakarrik kontzeptuak, baizik eta prozedu eta jarrera nena, baina
gero unitate didaktikoen barruan tauletan egongo dira. Eta bukatzeko, normalean ebaluazio irizpidea eta lorpen adierazleak egia da 7. puntuan ebaluaketaren barruan daudela, baina zer gertatzen da, tauletan, unitate didaktiko bakoitzaren taulan planteatuko ditugunez, ideia da unitate didaktiko bakoitzean gutxo gara bera 3 helburu diseinatzea, baina helburu horiek ebaluatzeko, helburu horiek ebaluazio irizpide planteatzen dira, eta ebaluazio irizpideak 100 hori ebaluatzeko 3 lorpen adierazle planteatuko ditugu, 130, 30 eta 20, adibidez, ez 20, ez 40, ez dakit egitzen, eta unitate didaktikoena diseinua ikusiko dugu. Gero ja ebaluazioa, eta hemen ebaluazioetan iztasunen trataera puntuan, lehenengoetan beti teoria azaltzea. Batean da 26. artikula eta bestean 37. Hau 23 hori aurrezkuntzakoa da, ez du kendu. Teoria azaltzea eta gure planteamendua. Eta hori ikustea, ze tresna erabiliko ditugu. Bestean gauza bera, baina neurriekin, eta hemen trukoa izango da, ez esatea, kurrikulum egokitzapenak, baizik eta kurrikulum egokitzapenak, baino lehen askoz gauza gehiago daudela, ezta? Neurri orokorrak, adibidez nola dagoen planteatuta gure gelako diseinua, taldeak, ze metodologia erabiliko dugun, nola erantzungo diogun aniztasunari indartzeko eta sakontzeko jarduerekin, eta bar, horrek suposatzen duena neurri orokorrak eta ez espezifikoak ja gero neurri orokorrak gaurtzen diren, ezta? Ez dakit orso zer usten dudan, baina, sarrera moduan esaten nahi naiz, gero irakaslearen profila, gu nolakoak garen, orduan horretarako dekalogo bat planteatuko dizuet, ni gainera bat diseinatu nuen, eta zuekin partekatuko dut ez daukat arazorik, ez dakit gustatuko zaizuen, erabilgarri egongo zaizuen, gainera bideo baten batago hau azaltzeko, 10 maneras de enamorar a tus alumnos, oso polita den, eta hemen ondorioa jarri beharrean, nik hobetzeko proposamena kontua planteatzen nuen. Ni kope garaian egin nuen eta gustatu zitzaien. Beraz, zuekin ere partekatu nahi dut. Esatea, umeak ebaluatzetatik agaratago goazela, geure burua ere etengabe bolatzen eta gauza batzuk ez badute funtzionatzen, hobetze aldera guk hobetzeko jarrera eukitzea. Oso subjektiboa da, baina ja salduko dizuen, den ustez gustatuko zaizue, baina horrela ez baduzue ikusten laburbilduz amia indizea. Hau da, ulesiak, indarguneak, miatzuak eta aukerak, nola beti unitate guztietan hori egiten dugun eta saietzen garen poliki-poliki hobetzen. Baten batek esango di, baina Mikel, nola da posible ez baduzu egin, bai, hau amets bat da, diseinatzen ari gara, baina ziurrazki joango garenean ja, zer, dinot, defendatuko dugunean, zer komentatzeko izango, eta nola ez bukatzeko bibliografia. Orduan euskarazko 11 zenbakia ere erabiltzen dut 11 unitz, ezta? Justo 11 puntu, ez gehiago ez gutxiago. Ez dakit konforme zaudeten, baina gustatzen bazaizue, aurrera, hau da nire metodoa, eta zuek jakitea gero erlazioa handia duela kasu praktikoen diseinuarekin. Hau ondo prestatzen baduzue, gero kasu praktikoak prestatzeko erreztasun handiak izango dituz. Zuontzako erabilgarria izan espero dut. Edo zein zalantza eukitzekotan, niri hori, mezu pribatu bat Instagramera, email bat bidali, ikusten duzuen sare sozialetan leku batzuetan nago, eta zuen interesekoa baldin bada jarraituko dut. Ados, nire asmoa da bideo pilo bat igotzea, pilo bat gauzaia azaltzeko ditu balako metodologia desberdinak denetari. Beste bat arte eta aurten, bai.